Eta Aitor Estebanek esan dituenak azpimarratzeko hemen daude Eider Alkorta Gabon eta ongi etorri, Larraitz Ugarte Gabon, eta ongi etorri Eguzki Urteaga Gabon ongi etorri. Gabon. Adrian Zelaia Gabon, ongi etorri, eta Joseba Baranjaran Gabon zuri ere, eta ongi etorri. Adrian Zelaia, zer horri hasiko zera gaur Aitor Estebani azpimarra egiten, ekonomiaren inguruko hainbat gai jorratu ditugu, eta... Ederto, bai, badauz gai diferenteak oso interesgarriak, bi aukeratu ezkero, pues igual tip hitzarmena, baina ez dakit temporadako gune horretz egiteko. Nik uste dut bere komentariko oso interesgarriak dira apur bat, ez dakit nola esan, aberasteko horri buruz herri honetan egondan elkarrizketa. Bota diren mezu batzuk oso simplistak izan dira. Behintzat, esan dago informazio falta gagozala. Hori oso importantea da. Batez be, azken aste hauetan, zuk aipatu duzu zer, enpresa txiki eta ertainei buruz mezu batzuk bota dira, esaz, bueno, ziurazki onura batzuk eguiko da bez. Bueno, claro, baina eske horrelako azterketa simplistak ezin dira egin. Jakina, batzuk onurak eguiko da bestala, beste batzuk kalteak, eta beste batzuk kalteak, batez be, bueno, estatu batuetatik beste lehiakide berri batzuk etorriko direla, edo tresna berriekin. Eta horbe ez da aipatzen beste faktore bat ziurazki hitzarmen honetan importantena dela. Benetako helburua ez da estatu batuekiko harreman komerziala sustatzea, baizik eta herrialde emergentekiko harremanak oztopatzea. Eta horrezatik egiten daldi berean TPP, orduan, behintzat elkarrizketa hori aberasteko oso ondo etorri da. TTIP azpimarratzeko moduko iruditu zaizu, Joseba Barandiaran, zuk nundik egingo zinioke azpimarra Aitor Estebanek zantako ari? Poto egiteran ninduan, nik ere kontu hori aipatu nahi nuen, baina, bueno, bai entzun diot nola esan duen, Espainiako ekonomiaren oinarriak ez dira aldatu, eta nik gehituko nioke, eta Euskal Herrikoarenak ere ez, eta ezberdinak diren arren, horrak azo badago zer begiratua eta zertaz kezkatua. Eguzki Urteaga, nundik zuk? Nik batez ere insistitu nahi nuke, azken 4 urteetan PP-ren gobernuak, gehiengo absolutua edukiduen enean, berzentralizazio prozesu oso koherente eta zabal bat gauzatu egin duela, besteak beste hainbat lege rekurritu egin dituelako, baina baita ere inbasio kompetentzia oso zabala eta anitza izan delako, ez? Eta kontua da, bai Euskal Alderdiek eta bai Euskal Instituzioek zer-nolako erantzuna eman dioten. Eta iruditzen zait, erantzuna izan dela oso leunegia segurazki, eta politikoki behintzat ez dutela benetako konfrontazio bat sortu, ez? Eta orduan hori ikusirik, Espainiako gobernuak jarraitu egin du jarrera hori edukitzen. Galdera da, eta hainbat sondeok hori diote, PPek eta Ciudadanosek gehiengo absolutua lortzen badute, eta gobernu osatzen badute, egoerak hobera egingo du alorretan, ala urrutiago joateko arriskua ere egon daiteke, ez? Eta momentu batean ere, Aitor Estebanek aipatu du Tribunal Konstituzionalen papera, funtsezkoa da. Zeren ikusi da, azken 20 urteetako jurisprudentzia behiratzen badugu, kasu gehienetan, Estatuaren alde erabaki du. Eta horrek izugarrizko garantia eta segurtasuna ematen dio Estatuari hainbat lege errekurritzerako orduan, bai EAen eta bai Nafarroan ere. Eta horrek izugarrizko inseguritate sortzen du, ez bakarrik gaur egun, baizik eta etorkizunari begira ere, kontutan izan behar da hurrengo legislaturan EAen segurazki estatus politiko berria onartu ingo dela, baina kontua da, estatus berri hori aplikatu daiteken. Zenba gauza esan dituzun Eguzki Urteaga, uste duzu onartuko dela. Ez, onartzen bada, baina onartzen bada ere, beti egongo da arrisku hori, ez betetzearena eta sistematikoki zanpatua izatearena. Bai, Larraitz, nundik zuk? Bueno, nik bi titular edo jarriko nizkioke. Bata, bere diskurtso orokorrian deduzitu daitekena da, politika inandi batean fede kontua dela. Hau da, datuek kontrakoa esan arren, fedea dagoela Espainiar gobernuan aldaketaren bat egongo ote den, eta horrek hobekuntzak ekarriko ote dituen, tipak ea onurarik ekarri ditzakeen eta Europako berme legalak bete daitezkeen, industri politikan ere ea aldaketaren bat dagoen Rajoyren bitartez, hau da, dena dira eskariak, dena dira itxaropenak, eta konkrezio gutxi eta aurrerapen gutxi eman da, berak aitortu duen bezala informazio falta tiparen inguruan, Rajoyren kasuan maioria absoluto bat, nik uste dut hor badirela hainbat eta hainbat elementu, Nafarroari buruz esan dituenak, elegiten inguruan aipatu duena, beraz, egin handi batean, ez dakit nola baitere, derrotismoa eta itxaropenaren artean dagoen klima politiko batean edo kokatuko nuke. Hori batetik eta bestetik, iruditu zaitere utzune bat egondala azpimarratzekoa. Eta da, aipatu du balizko akordio horietan parte hartzeko aukera, eta nik jakin nahi nuke
zer eskatuko luketen trukean, akordio horretarako, zeintzuk diren EAJak dituen lehentasunak Madrilen akordio bat erdiesteko orduan. Nik jarraituko eta larraitzeke azken aipatu denakin, ze nik ere kuriosia daukat alderdi guztiekin ez da, ze akordio bozkatu edo babestuko lukete eta ze baldintzakin, ez? Azkenean, orain oso kritiko agertu da adibidez Peperen azken 4 urtekin, baina adibidez Aznar babestu zuten, Rajoyren investiduran abstenitu egin zian, eta Sánchezenen aurka bozkatu dute, ez? Orduan, posizio ezberdinak daude, eta 96an justifikatu zen, Gernikako estatutua, garatzen edo negoziatzen hasiko zirela, ez? Orduan, nik uste hauteskunde kanpainan, niri mintzat interesatuko litzaideke jakitea, ze baldintzatan nor babestuko lukeen zea bakoitzak, ez? Alderdi bakoitzak. Eta gero, derrotismo edo ez dakit onarpen bat bai dago, margena oso eskasa dela, ez? Altzairugintzan aipatu du Europan dagola jokalekoa, lan merkatoren inguruan ezer gutxi eduki dutela izateko, baina adibidez, eskema errepikatzen da balizko estatus baten inguruan, hau da, aipatu du, gobernu berri bat baldin badago, eta hemen adostasuna baldin badago, berriro ere Madrila jotzaren autu hori, ez? Ustez berriro 2000 eta, iruko edo proposamen hori errepikatzen edo ari direla. Eta bukatzeko tiparen inguruan, sartu gabe edukitan, gehienok ez dakizkigunak, atentzio mantitez bera bakarrik baizik eta diputatuek orokorrean zen normaltasunez asumitu dituen hori sinatzea, hau da dokumentazio hori jasoko dugu, sinatuko dugu eta ezin dugu publiko egin, eta denak nola ari diran ez da akatatzen, naiz eta kritikatzen duten, hori ez da nolabait orokorki normaltasunez asumitu behar dugun gauzat, gainontzeko guztiek, ez? Oso esku gutxitan egongo da, eta normaltzat ematen da gainera horrein inguruko informazioa ez abaltzea. Bai, aipatu duzuen derrotismo kontzeptu horren inguruan. Nik uste dut, logiko izan lehikelean neurri batean ikusita Euskal Diputatuak ze pisu dukien Madrilen, ez da? Baina, klaro, nik uste dut hor nolabait benetako tresnak ez dago zala Madrilen. Gure benetako tresnak hemen dagoz. Hau da, lan erreformari buruz, aipatu duzue, aipatu duzue gaiak dokon garrantzia, eta erantzuna izan da, esan dautzegu, ez? Esan dautzegu, bale. Antzeko zehozerko komentatu zan adibidez aurrezki kutxen inguruan, ez? Ez gu, esan dautzegu. Edo ikerkuntza politikan, ez? Esan dautzegu, baina, klaro, kontua ez da esan dautzegu. Gabiz jokoan jartzen gure garapen ereduan, gure etorkizun ekonomiko, gure etorkizun soziala be bai. Klaro, horrelako gai baten, gauza bada diputatuak bertan zer egin aldaben, baina ondorioa izan behar da, hori hemen bihurtze da eztabaidagai eta gizartearen horren argi eta garbia diraztea zer gertatzen ari dan. Eta erru eta erantzunkizun politikoak argi eta garbi ustea, hori da benetako indarra horretan dago. Bai, lan reformari dagokionez, lan reformak aurre ikusten zuena zen. Bide batez, Balzek gaur esan du, ez duela galdeketarik egingo Frantziako lan reformaren kontua dela eta haserrea ere dagoeneko piztu xamarra zegoena piztu du. Bai, Frantziari dagokionez, lege proposamena aurkeztu baino lehenago eta tramite parlamentario hasi baino lehenago, jadanik oso mobilizazio jendetsuak izan ziren, bai langileak, bai ikasleak mobilizatu egin ziren, bai iparraldean eta bai Frantzia osoan, eta gero tramite parlamentarioan sartuta ere, naiz eta hainbat emendakin onartuak izan diren, 200 bat emendakin onartuak izan dira, eta Balzek jada, gizarte mugimenduak eta sindikatuak egiten zituzten aldarrikapen batzuk onartu eta bere egin, alata guziz ere ikusi da oposizioa oso zabala zala, ezkerraren baitan eta alderri sozialistaren baitan, zeren badago Le Frondeur deituriko talde bat, 30-40 diputatuz osaturikoa, zeinek oso begitxarrez ikusten duen François Hollandek batez ere 2013az geroztik hartu duen biraje edo biurgun sozial-liberal hori, ez? Eta horrik ikusi du gobernuak ez zeukala gehiengorik, naiz eta teorian badaukan, eta hori ikusirik erabaki du azkenean dekreto bidez, da 49.3 deituriko artikulu bat, zeinek aukera ematen dizun, lege bat onartaraztea parlamentuaren bozketarik gabe. Hori jadanik erabaki zuen, erabili zuen mekanismo bera Macron legea onartarazteko. Eta horrek erakusten du azken finean, badagola benetako ustura bat, François Hollanden gobernuaren eta bere maioria parlamentoren artean, eta zer esanik ez,
bere hautesleekin eta bera sustengatzen duten erakundekin. Espainiara eta Espainiako legeari begira zeunden. Hori da, batez ere lan reformaren kontuari dagokionez. Lan reformak ze aurre ikusten zuen. Ordura arte berezeki bazeuden konbenio probintzialak. Eta konbenio probintzial horiek berritzen ez ziren bitartean aurrekoak indarrean jarraitu egiten zuen. Erreforma horrek ahalbidetzen duena da, epe hori bukatzen delarik, ez badago konbenio probintzial berririk, estatu mailako langilearen estatutuak errelebo hartu egiten duela. Kontua da, hemengo agente sozialak erabaki izan balute konbenioko berriak izenpetzea, eta hor patronalak eta sindikatuak benetako importantzia eta erabakitzeko gaitasuna eduki dute, horrek bermatuko luke azken finean konbenio batzuk eta minimo batzuk mantendu izana. Hori ez da egin den autoa izan, eta bereziki patronalak izugarrizko erantzunkizuna eduki du, zeren itxoin du EPA amaitu arte eta estatuko langilearen estatusak errelebo hartu dezan. Eta hor bai PNV-ek eta bai Eusko Jaurlaritzak zeozer egin zezakela. Alegia patronalari eskatuz arduraz jokatzea eta Hego Euskal Herriko harreman laboral sistema hori mantentzea. Larraitz. Bai, norabide horretan ere, nik uste dut lan erreformaren inguruan instituzio ezberdinen artean egin zitezkela akordioak eta nolabait ere arlo instituzionalean, adibidez Gipuzkoako Foru Aldundiak eman zituen pauso batzuk, interbentzio batzuk egin zituen hainbat langilerik konbenioak ez bertan bera erortzeko nolabait ere elkarrizketak bultzatuaz, hainbat foru arau atera zituen gutxienez Aldundiarekin edo instituzioarekin kontratatzen zuten horien kasuan konbenio azkenengo indarrean zegoen azkenengo konbenioa aplikatzeko, eta nik uste dut akordio handi bat egin izan balitz, interinstituzionala, eragile sindikal eta sozialekin beste egoera batean geundekela. Baina nik uste dut aho txikiarekin esaten dugula, reforma laboralaren aurka gaudela, eta gero praktikan askori oso ondo etorri zaiela. Eta dudarik ez, patronalak daukan lobby funtzioa instituzioekin eta hainbat alderdi politikorekin oso importantea dela. Eta ez bakarrik lan erreformaren kasuan, defizitaren kasuan ere, nik uste dut defizitaren kasuan ere posible genukela instituzio ezberdinetan beste akordio batzuk egitea, izan ere azkenean hemen bete da defizitaren muga beste inon baino gehiago. Espainiako gobernuak ez da gorritu ere ginez betetzeko, eta alderdi popularrak kudeatzen dituen hainbat autonomi erkidegotan, diputazioetan eta udaletan, zer esanik ez. Orduan posible litzateke beste zerbait egitea. Lan erreforma eta defizitaren aipatu dituz eta beste bat gehitzearen adibidez, lomceren aipatuko nuke ere. Batzutan ez dakidan ezin dugu ezer egin, edo ez dut esaten lege guztiarekin ados zaudela, baina adibidez atal batzuk ondo etortzen zaizkizu, edo ideologikoki inkluso ados zaude ez. Lomceren barruan ere, gauza batzutan erabaki da esakatatzea edo atzeratzea prozesu batzuk, baina beste gai asko ez dira ikutu ez. Horren ez dakizu eskumen kontuan edo benetan, momentu batean ondo etorri aldan, erreformaren atal bat edo duela, ez? Eguzki, laster salto egin behar dugu, Uxue Barkos eta Iñigo Urkulluk gaur sinatu duten akordiora, beraz, joan gaitezen hau pixkanaka izten. Aitor Estebanak esan du, EAeko ekonomia eta modelo ekonomikoa diferentea zela estatuaren gandik, eta datuak erakusten dute, gerozetan zekotasun gehiago daukatela. Alegia, ikusten bada, EAen azken 6 urteetan zenbat enplegu industrial desegin egindan, eta aldiz turismoak zernoko garapena ezagutu duen, ikusten da azken finean, modelo horiek urruntzeko ordez, gerozta gehiago hurbiltzen ari direla. Espainiako ereduetara diozu. Hori da, ez? Eta horrek suposatzen du, hemengo instituzioek badaukatela erantzunkizunak, besteak beste, politika industrial bat garatzerak orduan, ikerkuntza garapenean eta berrikuntzan inbertitzerak orduan, hezkuntzari ematen zaion garrantzian eta eredu propio bat garatzerak orduan, alegia, hor badaude ahalmenak, baina hemen dauzkagun eskumen horiek erabili behar dira. Ipar Euskal Herrian ulertzen ez dena da hemen dauden instrumentuekin, dauden tresnekin, dauden kompetentziekin, dauden rekursoekin ez optimizatzea, ez albezain bat erabiltzea. Iparraldean nahiko genuke azken finean olako eskumenak edukitzea, eta orduan saiatu behar gera estrategiak asmatzen hori konpensatu izateko. Hemen ahalmenak badaude, errekursoak badaude, kontua da ez direla bereien potentzialitate osoan erabiltzen. Beste zerbait erantzena, Joseba, beste labagoaz Barkos eta Urkullu nerena. Egitura instituzionalen aldaketa etorriko zela, eta Larraitzek dio noski, hainbat autonomia erkidegok ez dute defizit helburua bete. Eta ez dutelako inongo pizgarririk hori betetzeko, eta aldaketa bat baldin badator, foralak ez diren autonomia erkidegoen finantzaketa eredua izango da ziur, baina ehundik ehunean aldatuko den kontuetako bat, ze hori sekulako
nahaspila da, eta gaur egun ez du funtzionatzen, ez ikusten ari garen ez. Forala, hitz klabean bilakatu da azken garai honetan, gaur bertan Iñigo Urkullu lehendakariak berriz ere errepikatu du. Esan bezala gaur Iñigo Urkullu lehendakariak eta Uxue Barkos lehendakariak Euskal Autonomia Erkidegoa eta Nafarroaren arteko lankidetza ituna sinatu dute, Agurianea Jauregian izan da. Era honetako itunen nagusiak egiten diren Jauregian eta eskenatoki horretan, eta entzuko dugu lehenik eta behin Iñigo Urkullu lehendakariak sinatu ostean esandakoa eta aitortutakoa. Bi gobernuek jasan dugu eta jasaten ari gara Espainiako gobernuaren jarrera zentralizatzailea. Autogobernua, itun ekonomikoa eta Nafarroako hitzarmena gure ongizatearen gakoa izan da. Horregatik nahi dugu elkarrekin defendatu, eguneratu eta areagotu ere. Gure foru lurraldeen eskubide historikoak lotzen gaituzte eta egun eskubide hauek babesteko helburuak elkartzen gaitu. Horretarako historiak foru baimena sistema eskaintzen digu eta sistema hau eguneratu nahi dugu estatuarekin benetako aldebikotasuna bermatzeko. Foru baimenarena hain zuzen ere momentu horretan aipatu duelako esan dizuet foru hitzaren protagonismoaren kontuari. Uxue Barkosek ere hitz egin du, normaltasunari egin dio batez ere azpimarra Uxue Barkos lehendakariak, entzun? Halako ituna sinatu ondoren nik uste bide berri, bide normaltasunerako bidea, baina azkenian denok aurrera egiteko bide horretan sartu garela gaurko sinatura honekin. Beraz, poza handiz etortzen gara Iruñako Jauregitik eta kasu honetan Ajuria Eneara azken bolada honetan gertatutakoa nolabait konpontzeko eta bideratzeko. Etxeko Uxue Barkosek esandakoak, esan bezala bai Urkulluk bai Uxue Barkosek itun hori sinatu ostean esandakoak dira. Nola baloratu duzue akordio hau, Eider? Akordioa positiboan, ez? Nik gainera bere ikuste aipatutela hitza normalizazioaren baitan. Aurretikan ere egon dira itunak, hasita aukatu beste batzukin, beste lotura batzukin, baina, hemen beste arlo ezberdinak hartu dituzte, ez? Hala ere, aipatu Urkulluk esan duena, atentzio mandize, azkenengo 3 astetan edo, ez dakit 4 aldiz entzun dudan pase foralarena, gero nazio foralaren autua, eta nik ositen naiz horrek suposatzen duen guztia eta ditugun eskubide batzuk eta asko hortan oinarrituak daudela, ez? Baina iruditzen zait, atzera begira gehiegi edo lantzen dela, ez? Zeberrira aipatu du, aktualizatu eta hobetu egin behar dela alderdi bikotasun akordio batetan estatuarekin, ez? Eta uste, ez dakit eskema horretako planteiamenduak edo ez direla ikusten eta komenigarria dela behintzat beste aukera moduan edo planteatzea. Darritz. Nik bi hitzi egin nahi nik azpimarra, batetik aldebikotasunarena. Nik erabat ateoa naiz aldebikotasunarekin, uste dut aldebikotasunaren eskema frogatu dugula urteetan, eta ez dela momentua eskubide historikoak aipatzeko, baizik eta etorkizuna begirako eskubideak lortzeko. Orduan, uste dut atzera begira horretan noizbait izan ginen eta noizbait lortu genituen hainbat kontu niri ezaizkit nahikoak lortu ziren horiek, eta nik uste dut horregatik dagoela gaur egun oraindikan Euskal Herria gatazka moduan, Katalunia dagoen bezala, gatazka bat dago hemen oraindikan bizirik gatazka politiko bat, eta uste dut dela herri honetako sektore handi batentzat eskubide horiek ez direlako nahikoak. Beraz, horretan geratzea, naiz eta figura instituzional bat izan, uste dut ez dela nahikoa, eta aldebikotasunaren eskemak ez duela funtzionatzen, eta, de hecho, Aitor Estebanen elkarrizketak zerbait adierazten baldin badu da aldebikotasunaren mugak itzelak direla. Alde batetik hori, eta bestetik Uxue Barkosen normaltasunaren kontu hori. Uste dut, Nafarroatik azkenengo aldian gehiegiari direla hitz egiten normaltasunaren aitortza bat egitera, ez da? Badirudi, eta nik ulertzen dut Nafarroako testuinguru soziopolitikoan eta demografikoan aldaketa gobernu hau gauza arraro bat izan dela, gauza berezi bat izan dela, baina ez luketa inbeste insistitu behar normaltasunaren historia horretan. Zain normala edo aina normala da bata edo bestea, batzuentzat eta beste batzuentzat. Orduan, badirudi nolabait ere denbora guztian justifikatu behar hori, Euskal Herritarrak direla justifikatu behar hori, ez da? Eta ez gustatzen da iruditzen zait, arriskutsua dela denbora guztia normaltasun hori aldarrikatzen ibiltzea. Gainerakoan akordioa
eman dezakeena. Akordioa nik uste dut, eman dezakeena ikusteke, nik uste dut, evidentemente, Euskal Herriaren egituraketarako sortu daitezken harreman guztiak positiboa direla dudari gabe. Bai, Eguzki. Bai, badago akordio programatikoa, 18 atal ikutzen dituenak, eta zentzu horretan oso... Atal nagusitan. Hori da, eta oso integrala da, saiatzen da eremu guztietan esku hartzen eta benetako aurrea pausoak gauzatzen, kontutan izanik aurreko lau legislaturetan Sanz buru izan zenetik, erabat bizkarra eman diola EAEri eta ez duela benetan ahalbidetu lankidetza bat garatzea. Beste elementu bat, aipatu izan dena, da autogobernuen defentsa. Eta orduan batzea EAE eta Nafarroako forua elkarrekin estaduarekiko frente emankomun bat proposatzeko eta aurre egiteko besteak beste berzentralizazio saiekerari dagokionez. Eta gero, lehen aipatu da lurraldetasunarena. Iruditzen zait, Euskal Herrian eta Hego Euskal Herrian bereziki asko insistitu dela erabakitze eskubidearen inguruan, eta aldiz lurraldetasuna pixka bat bigarren maila batean geratu dela. Gaur egun aurkitzen gera testu inguru batean non Nafarroan gobernu aldatu delako, iparraldean instituzio berri bat egongo delako. Elegitea aurkeztu diotena bide batez? Ez dute aurkeztu. Bueno, aurkeztuko diotela esan dutena. Hori da, ez? Amaitzeko aurrekoarekin. Horrek konfigurazio berri bat eskaini egiten du, eta iduritzen zait, ausardiaz jokatu behar dela, eta benetako pausoak eman behar direla, situazio objektiboak baimendu egiten duelako. Eta iparraldeari dagokionez, hor ikusi da, pasaden astean, udalen erdiak baino gehiago alde bozkatu duela, eta udaloiek, biztanlerien erdia baino gehiago ordezkatzen dutela, eta behinekan, 40 udalek bozkatu behar dute, ez? Eta gehientsuenak aldekoaren botoa eman zuten azaroan izan zen boto konsultiboan. Horren aurrean, hoien aurka dauden hautetsi batzuk, eta batez ere hautetsi txikiak, alegia herri txikietako auzapezek, erabaki dute, edo aurre ikusten ari dira agian, bide jerarkikoa erabiliz, barne ministeritzari eskatzea prozesu hori eten zezan. Kontutan izan behar da, aurka zeuden bi udal nagusiren alkateak ez dutela bat egin saiakera horrekin. Ari naiz, Angelu eta Miarritzeko alkateaz. Zeinak esan duten, udalen gehiengoak bozkatu duela, eta ez dagoela horri atzera bueltarik. Kontua da, naiz eta hori barne ministeritzari euki horrek zer rekorrido dauka, oso gutxi. Besteak beste, mankomunitate bakarraren proposamena barne ministeritzak egin zuelako. Azaroan boto konsultibo bat izan zelako, eta gehiengo zabal batek alde bozkatu zuelako. Eta orain, justu gehiengoa benetako bozketan suertatzen delarik, orain ari dira aipatzen agian rekurso bat presentatuko dutenik. Horrek ez dauka, ez politikoki eta ez juridikoki rekorrido. Akordio honi dagokionez, Uxue Barkosek eta Inigo Urkulluk sinatutakoari dagokionez, zuek Adrian Zelai eta Joseba Barandiaran nundik helduko zeniokete edo nun egin nahiko zeniokete azpimarra? Bai, nik uste dut positiboki baloratu behar dela formaren aldetik eta, aurrera pauso moduan bai. Autogobernuaren defentsaren inguruan botatako mezuak apur bat zalantzatan usten jata. Ematen dauzuek esan duzuen moduan, neurri batean, atzera begira gaudela. Kontzertu ekonomikoa, eskubide historikoak eta... Baina nik uste dut aukera ikargarriak galtzen ari garela, ez daki zer den. Imaginazio faltagatik, gauzak ondo sakon ez aztertzeagatik, edo zer. Lehen komentatu dugu lan reformagatik. Ez daki proiektatzeko aukera dukogun kuadro bat. Bai, badaukagu prest. Adibidez, lan reformak eta beste gai batzu, ikerkuntza politika aipatu dugu, adibidez, edo finantza politika. Hor, gertatutako hainbeste gauza, edo gertatzen ari diren hainbeste gauza, hori elektoraliti erabiltzeko aukera ikaragarriak dagoz. Horrein ikusiko duguna, zer da zuzen ere, Adrian, prestatu diguzuna? Lan soldaten bilakaeraren ondorioz, erosteko almenan edo egondan... Eros almenaren bilakaera edo, ez? Hori da. Bai, hori da. Erosteko almenean, erosteko almenean hor dako bilakaeran 2010-etik aurrera okerrezpanago. 2010-etik 2015-era bitartekoa? Hori da. Hor ikusten dugu, kontu erratu behar dugu, lan erreforma, prinsipioz, Espainiaren egitura ekonomikoan entzat pentsatuta zegoela. Ez zegoela pentsatuta gurea bezalako egitura ekonomiko bat entzat. Eta hala ere, hori daukogu zer gertatuta horren ondorioz langileen erosteko almenaan.
Espainian jaitsi da 0,4, Nafarroan 3,4, bueno, datu diferenteak on daitezke horren inguruan, ez da? Eta erkidego autonomoan 4,8, hau nik uste zein ezgaitzara da, esan gura dut, nola da posible ez bakarrik hori guri aplikatzea, eta gainera, Espainian baino eragin handiago izatia. Horreko gauzak, ondo azaldu eta ondo salatu eskero, ez da ja bakarrik autogobernuan ez dakiz, baina gauza bera gertatzen da, adibidez, gaur arratsaldean aztertu dugu gaindegiako lagunekin, epe luzeko langabetuen inguruan sekulako kutsatzea gertatu dela, lehen gertatzen etzen bezala, edo aldi baterako lanpostu idagokinez ere gauza bera, eta oso era esanguratsuan urrutiratuz Ipar Euskal Herriko datuetatik, eta asko gerturatuz, Espainiakoetara, eta aurretik zeudenetatik urrunduz. Horra dago errealitate ekonomika, horra gu egiten ari garen politikak, eta Espainiatik aplikatzen ari diren politikak. Zergatik ez dugu hori erabiltzen aldarrikatzeko autogobernuan egin behar diren hainbeste aldaketak, edo behintzat hauteskunden aurrean erabiltzeko, edo bai Nafarroan eta bai hemen, zergatik egon behar gara beti atzera begira. Ondo da kontzertua defenditzea, baina oin 40 urteko kontua da. Bai, Joseba. Uste lehen guztik epatu duen hortan dagoela gako bat, ez? Konbenio provintzialetatik pixkat estatukora joan denean, Espainiako lan merkatuak daukan bikoiztasun edo dualtasun bat oso bistakoa da, eta da, behin-behinekotasun lana deusezteko, nola ere despido librea dagoela, ez? Eta orduan horrek askotan ere egiten duena da, eta alako zenbaki hauek batzutan ere nahasgarri gertalitezke, langileak kaleratu eta batazbesteko soldatak igotzea. Hori gertatu zen esate bateko 2009an, zergatik kanporatzen delako langilerik merkeena. Iristen azkena izan dena, soldata bajuena daukana, eta kanporatzen merkeena dena. Horren ondorioz, hor disfuntzionalidade asko gertatzen dira Espainiako lan merkatuan, eta egia da, datuak ezberdinak izan daitezken arren, kezkagarria dela, ez batez ere, jaitsiera horiek eman direlako, lanpostuen 106 inguruko suntsitze bat egin. Esan dut, ez da, esan dezakezu, soldata jaitsi ditugu, baina horren trukean askoz lan gehiago lortu du, edo jende gehiago daukagu lehenean, ez gertatu da guztiz kontrakoa. Soldata jaitsi egin dira, eta gainera lanpostu asko galdu da, ez? Beraz, goera behinetan kezkagarria. Gaurko akordioa sinatu dutenean, Euskal Telebistaren seinaleari ere begiratu diote, eta eman beharreko urratsak lehenbailen emango dituztela esan dute bai Urkullu lehendakariak eta bai Uxue Barkosek ere, gaur Iñaki Sotok, garako zuzendariak hain zuzen ere, honi buruzko hausnarketa egin du. Hortik abiatuta, hausnarketa zabalago bat egin digu. Iñaki Soto. Ikusten duzuenez, gaur Gazteloen Parantzatik ari gara grabatzen, eta tamalez, bertako bizilagunek ezingo dute saio hau ikusi. Hain zuzen ere, dakizuenez ere, gaur egun Nafarroan ezin delako Euskal Telebista normaltasunez ikusi. Ez da oraingo kontua, aspaldiko kontua da, PPk eta UPNek badaukatelakor agenda bat, hain zuzen ere betoarena, debekuarena, eta honi ezin zaio bestera batean deitu, hau zentsura da, besterik gabe. Honek ez dauka inongo zentzurik, ez teknologikorik, ez politikorik, eta ez da kulturalik ere. Nola nahi ere, etxe honek ere behar du berpentsatu bere funtzioa zein den, eta hori, pentsatu behar du ez bakarrik Nafarroko biztanleei begira, baita ere beste lurraldetako biztanleei begira eta ikusleei begira ere. Gaur egun gure sektoreak eta etxe honek ere behar du rekonbertsio bat. Tamalez, legegintzaldi honetan komisio bat sortu da horretarako, baina berriro ere kale egin du, alegia ez da horri buruzko proiektu berri bat aterako. Etxe honek badu misio bat, baina hori ere berpentsatu behar du. Argi dago euskararen zabalkuntzan eta normaltasunean lagundu egin behar duela. Argi dago zerbitzu publiko bat dela, baina horrekin batera saiatu beharko genuke aurrerantzean etxe hau bihurtzea esparru komunikatibo, euskal esparru komunikatibo baten ardatz nagusia. Hori Iñaki Sotoren hausnarketa, sakon aztertzeko gaia, luze eramango gintukeen gaia, baina gauza interesgarri asko esan ditu, azpimarratxo bat egin nahi balin badiozu Eider. Ados nago esan duenekin. Egia da baita ere, gauza hauek, esatea errazagoa izaten dela, ez? Eta aipatu duen, euskal esparru komunikatiboaren inguruan, egia da, ez da, ITBk zerbitzu publikoa dela, eta diruarekin ordaintzen dela, eta beraz beste ardura batzuk dituela, ez da, beste komunikabide batzuk ez dituztenak. Baina askotan, nik uste gehiegi
fijatu direla, zenbait edabidez dare, iztunei erreparatuz, erabaki bat hartzen dutenean, komunikabide bat, hizkuntza batean, bitan, edo nola egin, ez? Dena den hor ardura dauka EITB bezalako etxe batek, ez? Eta gero, hizkuntzatatik haratago, eta hizkuntza oso importantea izanik baita ere zerbitzu publikoaren funtzioa. Batzu bakarrikan nolabait neurtzen dute hau kopuruei begira, ez? Eta herri ikuspegi batetik non jartzen den fokua, eta hori usteet agerikoa dela, ez da? Zentruan non dagon eta periferian non dagon, eta askotan, iparraldea ja ahastuta askotan, baina Nafarroako erkidegoa beste erkidego bat bailitzan bezala ere askotan tratatua izanen da. Beraz, ikuspuntu ezberdinak gaude eta nik zerbitzu publiko izaera hori azpimarratu nahiko nuke, ez da? Bai, Larraitz. Bai, ni euneko ados nago bainakirekin. Uste dute nabarmena dela EITBek rekonbersio bat behar duela, birplanteatu egin behar duela, ni zerbitzu publikoen defendatzaile sutsua nahi zenean, nahiko nuke EITBen kalitate handia, herri proiektu bat izatea, nik uste dut ere gauza publiko askok bezala, kontrol politikotik gehiago egin beharko lukela IES, nik uste dut hainbat kasutan irizpide politikoak gehiegi sartzen direla, eta hor albistegi esari naiz, eta uste dut hor heterogeneitatea eta zerbitzu publikoaren funtzionalitatea ez dela askotan betetzen, bai linea editorialari dagokienean, bai albiste batzuei eta beste batzuei emate zaien tratamenduaren inguruan, alderdi ezberdinek duten parte hartzaren inguruan, eta nik uste dut hor, eta bereziki albistegietan, eta informazio publikoaren bete behar horretan, eta gero, nik uste dut aspektu ludikoetan ere gehiegi begiratzen zaiola Espainiari, gutxiegi Euskal Herriari, uste dute ez dagoela oreka bat, Euskal Herria osatzen duten 3 ente administratibo ezberdinen artean nolabaiteko oreka bat, eta oso gehiago begiratzen duela Andaluziari, Baionari baino, eta uste dut hor benetan hausnarketa serio bat behar dela. Eguzki 30 segundu, badakit oso hausnarketa interesgarriak egiten ari daitela, egia da egin daitekela sakoneko azterketa bat eta ordu bete baino gehiago emango ligukela kontuak, baino egin dezagun apur bat aurrera beste eguneko gai batzuri ere heldu nahi nieke eta. Euskal esparrua komunikatiboaren elementua funtsezkoa da, bai lurraldetasunari dagokionez, eta orduan gehiago begiratu dezagun, 7 probintziei eta ez soilik Espainiari, eta horrek ahalbidetzen du ere Euskal Agenda ere, eta Euskal Herriari loturiko gai eta preokupazio propioak afirmatzearena. Eta gero, bigarren elementua da, desobedientzia zibilaren tokia, bai herritarren aldetik, baina bai instituzional aldetik. Alegia, nola posible da Espainiako gobernuak eta Espainiako estatuak bere legedi propioa ez dezan respetatu, kompetentzia inbasioa direla, Gernikako estatutua ez dela bete. Garako zuzendaria ikusi dugunez, garan irakurri nuen duela 15 egun edo, Kataluniako Bartzelonako Unibertsitate Autonomoko irakasle batek ziola, erakundeetatik egindako desobedientzia zibila bere ustez aurre ikusitako porrot baten kronika izan zitekeela. Ez dut ustez, horrek legitimitatea ematen aldio, eta estatuak ez badu bere legedi propioa betetzen, zergatik eskatu behar dio nahi eta nahi ez autonomia erkidegoei bete dezan. Hor egon daiteke resistentzia bat, pulso bat ere bada, eta ez bakarrik instituzionala, politikoa funtsean. Zeren azken finean, legedia irakurri egiten da, interpretatu egiten da, eta momentuan nagusi den indar harremanaren arabera ere, irakurketak egiten dira modu batean edo bestean. Eta iduritzen zait, ausardiaz ere maila horretan jokatu behar dela. Entzungo ditugu Koldo Martinez, Gero Abaikoa, eta Adolfo Araiz Euskal Herria Bildukoa, eta batak eta besteak esango digute, Euskal Herria Bilduk eta Gero Abaik hauteskundeetarako zerrenda bateratua ez dutela egingo iragarri ostean, zer pentsatzen duten honen inguruan, entzun? Eta ez genuen inolako frentismo identitariorik nahi, eta horregatikan uste dugu bakoitza bere aldetik agertzea ona dela. Gustu genuen erronka zela erregimenari aurre egitea, eta horretarako beharrezkoa zen lagunon artean adostea programa politiko bat, benetako aldaketa hemen Nafarroan defendatzeko, hori ezinbestekoa zen. Ez da izan.
Gero bai, eta Euskal Herria Bildu azkeneko fase honetan bakarrik geratu dira, zera batean Podemosekin eta Izquierda Ezkerrarekin batera lauko nolabaiteko talde bat, koalizio bat egin nahi zuten, eta horren alde egin zuten, azkenean honetara iritsi dira, eta ez da zerrenda bateraturik izango, ez gero bai eta Euskal Herria Bilduren artean ere. Beri dutzen zait, Alderdi Abertzalei izugarrizko bertigoa sartzen zaiela elkarrekin lankidetzan aritzerako orduan. Prest daude Podemosekin, Izquierda Unidarekin paktatzeko, baina ez daude prest hoien artean adostasun batera iristeko, kontutan izanik abenduaren 20ko emaitzak ikusita, modu banatuan aurkezten badira, segurazki ez batak ez besteak ez duela eskaino hori gaterako. Eta aldiz, batzen badira, badute posibilitatea eskaino bat gutxienez atera alizateko. Iruditzen zait, Alderdi Abertzale, bai, eta iruditzen zait, badagola espektatiba bat ere, hautesleen aldetik, Abertzaleek kapazitatea eduki dezaten adostasun batera iristeko. Idel Alkortezak oso ados dagoen, alako irriprotxo bat harrapatu diot tartean. Nik ulertzen dut, puntualki batu izana, eta aipatu du, terminologia aipatuket, batek erregimena aipatu du, Adolfo Araizek eta Koldo Martinezek frentismo identitarioena. Hau da, zu momentu batean elkartu altzea, bai, UPN-eri esango dugu gobernua kentzeko, ulergarri dan gauza bat, baina gero, errealki behin defensa horretatik atera eta zein da proiektu aman komuna. Nik uste ezberdintasunak oso handiak direla. Eta ez dut uste dela abertzaleen bertiko bat, bi gizarte proiektu ezberdinak badituzu, bat gehi bat, ez da beti bi. Eta berdintzait biek batera eserleku bat lortuko baluket ere, ez dakigula ez, baina nik uste dut proiektu ezberdintu baten aurrean, beti da abertzale izatea ideologia balit desela. Zer da abertzale izatea? Hau da, esan nahi duena ez, abertzaleak batera juteko bertigoa, zer defendatzeko? Abertzale izanik proiektu bat ala bestea edo hirugarren bat defendatu aldugu. Ez dakit zergaitik ulertzen den proiektu berdina defendatu berrute. Eta uste Nafarroan oso posizio soziologiko ezberdina betetze dutela. Ni uste dute erabaki zentzuzkoen hartu dutela, ez da? Errespetutik eta urruntasunetik. Nik uste dut gauza bazela aldaketako gobernua sustengatu duten alderdien arteko koalizio bat egotea Nafarroaren interesak defendatzeko, eta beste gauza bada hortik geratzen zen hibrido hori, nolabait ere ideologia abertzalea daukana, baina proiektu politiko oso ezberdinak dituztenak laukoak bazuela zentzua, baina bikoak. Baina bikoak ez, eta uste dut oso modu natural batean ez dagoela beharrik elkarrekin joateko. Zer iruditu zaizue Podemos eta Izquierda Unidarena? Eider? Atzo Plaza del Solen egin zuten agerralditik abiatuta, gaur senadurako konbitea ere egin diote Alderdi Sozialistari, Alderdi Sozialistak ez eskerrik asko esan du Eider Alkortazen. Bigarrengoa ez dakit serio hartu, lehenengoari helduaz, egia da, posizio aldatu duena Podemos izan da. Ez dituko gogan ekarriko ez da, Pablo Iglesiasek Izquierda Unidan aurka bota zituen perlak ez, bandera gorrienak eta bar. Eta orduan, ze aldatu da hilabete hauetan? Podemosentzako, Podemosentzako aldatu dan bakarra da, tendentzia hori beherakada, ez hain behera, baina beherakada tendentzia hori, eta beraz, berak helburutzat duen sorpaso horretarako aukera bakarra hori dalako, ez? Egia da, Izquierda Unia ipatuet, Unidad Popular litzateke oraingoan, ez? Nik uste dut ja, joan behar ziren askoia, joan da daudela, ez, eta hor ulertzen denik parte hartzea, ez da, 128koa izatea militanteen baitan, baina nik uste diru arazoak ere ez diotela bat ere lagundu, eta kontuan izan behar dugu, eskatu ziotela baita ere Podemosi, bi edo hiru eserleku, euren taldea izateko ez da kontuak bizkat nobetzeko ez, baina benetan aldaketa manduena Podemos dela, eta bat edo bat bi izango da, nik uste berak ere Aitor Estebanek aipatu nik uste boskaldetik posible izango dela, ez da agian, soe gainditzea, baina ez eserlekuetan, ez? Oso soek eta PPko oraindikan, hobeto, banatuta delako estatuan zehar, eta Podemos eta Izquierda Unidaren botu ere askoz ere konzentratua dagolako, ez? Baina ez dakit Izquierda Unidako zenbatek geratzen zianatetik noskik ingo duten autu hori, ez? Atzo sare sozialetan zegoen nola behiteko, poz giro bat, esan dezagun, edo nik jasotzen nuenean, zegoen poz giro bat. Bai, argi dagoena da, Iderrek esan duen bezala, lehen helburu nagusietariko bat Podemosi dagokionez, da ezkerreko lehen alderdia bilakatzea, eta orduan gaine hartzea. Orduan, bozei dagokionez lortu ezakete, eskainotan zailago, preseski, Podemosek emaitza hoberenak lortzen dituelako hiriguneetan eta aldiz herri txikiagotan edo ertainetan zailtasun gehiago dauzkalako, ez? Eta orduan, hori eskainotan agian
traduzitu daiteke ez gainditzean alderdi sozialista. Baina badago beste elementu bat, eta da, azken sondeoek erakusten zuten Izquierda Unidaren aldeko botoa gorantza zijoala. Eta proiekzioek eskainotan ematen zizkioten 10 edo 11 eskaino. Eta noren kalterako izaten zen, kasu honetan Podemosen kalterako. Orduan, pakto bat eginez, ebitatzen du boto horren iesaldi hori. Orain, pakto batera iritsi egin dira. Kontua da, biziglak agertuko diren, badirudi, baietz, beste kontu bat da ere, zenbat eskaino erreal lortu ditzazken Izquierda Unidak. Eta hirugarrena, akordio programatikoa. Atzo entzuten nion Izquierda Unidako ordezkari bati Euskadi Irratian, esanez, akordio batera iritsiko zirela, baina bakoitzak bere programa mantenduko zuela, eta bakoitzak bere aldetik edo bere kabuz kanpaina egingo zuela. Hori ze pakto mota da. Pakto bat balin badago, da bakoitzak konzesioak egiten ditu, minimo batzuen inguruan adostasun batera iristen dira, eta hori da defendatzen dutena herritarren aurrean. Hori duritzen zait dela pakto interesatu bat, baina funtsean ez dagoela benetako adostasun programatiko ideologiko bat bien artean. Larrit. Nik uste du paktu honek kalte gehiago egingo diola Podemosi, Izquierda Unidari baino, izan ere, Izquierda Unidak nolabait ere bere identitatea ondo mantendu du eta Podemosek asko jokatu du eserrez izatera, ezta? Osea, Podemosek badauka boska kopuru importante bat eskerrekoa dena, baina badauka modernito pila bat ere. Hau da, modan jarri den jende modan jarri denean alderdi bat, boskatu dutenak aukera hori, ezta? Eta boto hori hostilantea da. Eta horre alderdi sozialistak nolabait ere sartu du bere linea izan daitekena, ezta? Podemos itzuli da zegoen tokira, hau da komunistetara, gorrietara, eta abar. Eta ez dakit diskurso horrekin moderno horiek, orain modara igo diren horien boska mantendu ahal izango duten. Eta berriz uste dut, Izquierda Unidak eukidezakeen boska galera hori, nolabait ere eskerti hartasun hori galtzen duelako, zenbaterainoko izango den, zen ikustu du Izquierda Unida zegoela oso pulituta. 30 segundu, eguzkein. Bai, Podemosen estrategia osoa izan da, klabe berrietan jendea posizionaraztea, eta bere klabea zen, elite eta herriaren arteko banaketa hori, ez? Eta orduan berriz ere, pakto batera iritsiz Izquierda Unidari, da ezker eskubiko klabe tradizional eta historikora bueltatzeko arriskoa izan daiteke. Eta hor, espektro politikoa askoz ere mugatuagoa da. Eta orduan, eukidezakeen arriskoa da, preseski, agian, abenduaren 20ko emaitzak baino kaskarragoak izatea boto kopuruari dagokionez. Ekainaren 26an honek guztiak zer eragin izango duen ikusiko dugu, aurretik ekainaren 23an Europar Batasunetik ateratzeko Erresuma Batuan referenduna egingo da, zindagizut Joseba Barandiaran luz eta zabal hitz egingo dugula hauetako gau batean gai honen inguruan, Brexitaren inguruan, baina behin eta berriz errepikatu didazunez mai gainera ekarri behar gendula, hildo nagusi batzuk ekarri ditzagun gaur gauean hasteko, eta emango diogu behar duen sakonera gaiari. Bueno, Espainiako hauteskundeak baino lehen da, eta garrantzitsuagoa da. Bi arrazoi gai hau pixkat gure maira ekartzeko. Cameronek aste honetan esan du okerrezpaldin bat nago, Europaren bakea auzitan egon daitekeela erreferendum hau dela, eta gainera berak lehenengo nolabait martxan jarritako erreferenduna, eta orain, Europa barruan geratzeko autua egiten ari den honetan, ez da Europako bakea omen dago. Bai, badira, 75 urte, ikatza eta altzairuaren arira, ez? 6 estatuak Europar Batasuna izango zen hori abiatu zutenetik, eta lehen aldia da. 75 urtean estatu batek bozketa bat egingo duena ateratzeko, ez? Uste dut, Groenlandiak egin zuen horlako ateraldi bat, ez da? Baina oro har munduko 5. ekonomia da hau, ez da Zipre edo Malta, hau munduko 5. ekonomia da, eta, beste behin ere, azpimarratu behar zaio, nik uste dut, behintzat eztabaida lasaitasunez egiten ari dela, ez? Eskoziako kasuan bezala, nik uste dut miresgarria dela, horrelako aldaketa handi bat, nik uste dut hemen dagoen zalantza handiena da, gerora irtera emango balitz, harremanak nola finkatuko lirateken. Gaur non gauden badakigu, baina beste estenatokiak, pixat, zalantza gehiago sortzen ditu, ez? Eta kontestu hortan, analisi ezberdinak egiten ari dira, zer nolako eragin ekonomikoa edukiko lukeen, bistan da hau ez dela soilik gai ekonomiko bat, hemen badago sentimendu puntu bat ere, eta hor Europak zer pentsa badauka. Honik uste dute Europako proiektuak ilusioa ez duela pizten gaur egun garai batean bezala,
Eta, baina, arlo ekonomikora... Edo zein kasutan, badauka zer pentsa, nik uste eta asko baita Europan behin eta berriro eta leku batean eta bestean sortzen ari diren ultraeskuineko mugimenduei begira ere, askotan arrazoi hau medio sortzen ari direnak, eta, sistema elektoralek momentuz gainditzea lortu duenak, izan Austrian, izan Erresuma Batuan bertan. Bai, baina eszeptikoak ez dira bakarrik eskuin muturrekoak, ezkerrean ere eszeptiko asko dago, eta azken finean Europak bakoitzak Europaz duen ideia hori, kaso ez da mamitzen ari, behar dan bezala, eta Erresuma Batuak kanpora egitea aterako balu, hori momentuz inkestek ez ziote, baina nahiko lehia estua izango da, Euskal horrek ze beste eragin izan dezaken, beste zenbait herrialdeetan ere, ez, eskan finean, mundua ez da bukatuko Erresuma Batua ateratzen baldin bada, eragin ekonomikoren bat, seguru asko negatiboa edukiko du, handiagoa edo txikiagoa, baina oso gai potoloa da. Esan nahi dut, beste agertoki batera eramango egintuzke, lehenengo aldiz horrelako irtera bat ematen den momentuan, eta nolabait mamituko lukelako pitzatu nabarmen bat Europan. Minutu bera? Bai, nik esango nuke, Europar Batasunak badauzkala inbat arazo estruktural, defizit defizit demokratikoa dala, joera neoliberala dala, bere funtsezko baloreak bertan bera utzi izana, errefuxiatuen kasuan ikusi da, baina nik gogoratu genuke ala eta guztiz ere zergatik hasiera batean eraiki zen Europa. Eta zen saiestea Europan ez zedin Hirugarren Gerra Mundial bat izan. Bigarren Gerra Mundialak Europan bakarrik 40 milioi hil eragin zituen. Eta gutxienez Europari errekonozitzen altzaion meritu bat eta beri zentzu eman diona da saiestea preseski beste gerra mundial bat izatea Europan. Eta hori iduritzen zen generazio berriek, logikoa den bezala, aztu egin dute, lortuta dagoen gauza bat bezala konsideratzen dutela. Iaia ezagutu ere ez dute egin bestearen ondorenik. Baina gogoratzea ere importantea da. Horrek ez du esan nahi, Europak ez duenik etorkizunari begira eta generazio berrientzako proiektu erakargarri bat sortu eta diseinatu eta bultzatu behar. Eider eta Larraitz beste zerbait erantzina? Bai, nik apunte txiki pare bat. Niri ere gustatu zaidala zelako naturalidadearekin ari diren eztabaida ematen, zelako heterodoxiarekin, hau da alderdi politiko berdinaren barruan korrontez berdinak egotea eta gainera publikoki eta naturaltasunez adieraztea. Oso sanoa da eta latitude guztietan egin beharko litzateken gauza bada, ez gaude ohituta, mota horretako gauzak ikustera, eta gero ere beste elementu bat, badibez, ondorioak izan ditzakenak, ondorio politikoak, badibez Irlandaren kasuan, eta nik uste dut eta Eskoziaren kasuan, eta nik uste dut horiei ere arreta jarri beharko litzaiekela, ez da? Interesgarria ikusten dut Brexitarena, ikusteko Europan ze inpaktu izan dezakeen, baina, haiei begiratuta, eta herri txiki batekoa naizen heinean, nire elkartasuna haiei, ez da? Ekainaren 23 baino lehenago izango dugu berriz ere izpide Brexitaren gai hau, Erresuma Batuak Europar Batasunetik ateratzeko planteatutako erreferendum hau, dituena besteak beste oraintxe mahai gainera ekarri ditugun aldagai horiek guztiak, baina askoz ere kontu sakonagoa denez aldagai gehiago badituena eta interesgarria dena oso. Adrian Zelai, eskerrik asko gurekin izateagatik, Joseba Barandiaran, mila esker, Eider Alkorta eskerrik asko, Larraitz Ugarte, mila esker gurekin izateagatik, Eguzturtaga, eskerrik asko gurekin izateagatik, eta parre pixka bat eragiteagatik ere bai ez da txarra. Eta Jaun Andreok mila esker izan diguzuen arretagatik bene-benetan, azpimarra bihar arratsaldean giroa bukatzen den momentu horretan txe. Orduan ere zuen zain izango gara. Gauean jarraitzen bagaituzue, datorren astean ordu honetan zuen mentxe izango garela. Txiki Muñoz egongo da gurekin, eta badugu berari zer galdetu ere, beraz zita horretan ere gurekin izango zaretelakoan gaude. Gabon pasa guztioi. EITB, zureko